Bueno, ariketa honetan, egin beharreko lehenengo gauza da balio absolutua zatikako funtzioeran idatzi. Lehenengo A eta B, bueno, barren egiten denez, zuek egin, bale? Lehenengo, balio absolutua, bolentzutu barroan dagoena, denez, x-a, orduan, x berdin 0 den puntuan aldatu itxen da, minus eta plus, orduan, aldugu idatzi, fx izango dala, x-a txikinago 0 bada, ba, x-an ordez minus x ipini behar dugu, beraz, bat zati bat gen x, eta bat zati bat gehi x, x handiago do bardin 0 bada. Vale? Eta horrein, astutu behar dugu funtzio honen jarraitasuna eta deribagarritasuna. Principios x, desberdin 0 den puntu guztietan, funtzio horiek jarraitua dira eta deribagarriak. Zergaitik? Bueno, zatikiak izan da, izendatzaileak 0 egiten diren puntuetan, funtziorik ez dago definituta. Vale? Lehenengo funtzioaren kasuan, pasati bat gen x, ba bat gen x berdin 0, x berdin bat, puntuan izango zen puntu hori, baina hartzen dugunez bakarrik, txikinago 0 baino direnak, puntu horiek, ba, bat puntua ez dago sartuta, beraz, funtzio horrek daukon arazoa ez dugu hartzen, x-a txikinago 0 hartzen ditugunean. Beraz, funtzio hori jarraitua eta deribagarria da puntu guztietan. Beste zatia, bat zati bat gehi x, ba, bat gehi x berdin 0, x berdin minus bat. Bueno, ba, arrazoi bardinaz, ekin minus bat puntuan ez dago funtzio hori, baina hartzen dugun zatia denez x-a 0 edo handiagoa, ba, hor ez denez hartzen, ez da sartzen x berdin minus bat. Beraz, funtzio hori jarraitua eta deribagarria da puntu kasu guztietan. Beraz, aztertu beharreko puntu bakarra da muga. Ba, x0 puntuan ea zen elkartzen diren. Bale? Jarraitasuna eta deribagarritasuna banan aztertuko ditugu. Bale? Lehenengo jarraitasuna eta gero deribagarritasuna. Bueno, orduan, jarraitasuna aztertzeko 0 puntuan, behiratu behar dugu zenbadan f0, zenbadan limitea x0 albanean eskumatik, eta zenbadan eskerreko limitea. Ba, eta irurak izan behar dira bardinak jarretu izateko. Zenbada f0? Ba, guk berdin 0 ipini egun ez amen, emoten dago, bat zati bat gehi 0, bat. Eskumako limitea, ba, hartu behar dugu funtzioa, ba, justu, x-a handiagoak, 0 baino direnak, hau da, bat zati bat gehi x, eta berton ordeztuta x0az, bat emoten da. Eta ezkerreko limitea, kalkulatzeko, ba, bestean ordeztu behar dugu, behar bat ken x funtzioa da hartu behar duguna, eta 0 doanean, bat zati bat, bat. Beraz, hirurak barina direnez, f jarraitua da, x berdin 0 puntuan. Beraz, r osoan. Bai, x0 ez denetan, lehen, komendatu dugu, jarraitua da. Jarraitua deribagarria. Hale? Ba. Orain, deribagarritasuna aztertuko dugu. Hasiko gara, aztertzen eskumako limitea. F0 gehi atxek, en F0 zati atxek. Orduan, zen bada F0 gehi H? Bueno, FH. H positibo bada, hemen gaude, beraz, funtzioaren balioa, izango da, bat zati, bat gehi H. Ken F0, bat denez, zati H. Bai? Orduan, kalkulatuko limitea, goian, izan zele komuna eginez, bat, ken, bat, gehi atxe. Zati, bat, gehi atxe, zati atxe. Vale? Goian, geratzen da, minus atxe. Bat, ken, bat, esagatzen da, eta minus atxe geratzen da. Bueno. Limite, atxe, 0 eskumatik, minus atxe, eta
Gukaldu egin bi hauek bidertu, zati bi hauek. Bale? Ez baduzu ondo ikusten hau egin daikela, ipini zatiketa bat zati, atxe zati bat. Bale? Eta ikusuko duzen geratzen da. Simplifikatzen dugu atxe, eta horrezten dugu. Minus bat, zati bat gehiatxe, geratzen da, minus bat. Hau da, ezkerreko limitea, minus bat emoten da. Orain, eskumako limitea kalkulatuko dugu, bai? Eta begatuko da bezala geratzen da. Bueno, honen gainetik joan gona zeiten, modifikatzen bakarrik, modifikatu beharreko balioak. Orduan, ezkerreko limitea, FH, hamen restu behar dugu, beraz, basati bat kenatxe, ken bat, zati atxe. MKT egiten dugu goian, eta gatuko da, bat, ken, bat, kenatxe, zati bat, kenatxe, zati atxe. Bai? Eta lehenko moduan, horan ekipinita, muturrak zati erdikoak, limitea atxe, zero daren eskerraldetik, geratzen da, bat, ken, bat, gehiatxe geratzen da goian, beraz, atxe geratzen da, atxe zati, atxe bider bat, ken, atxe. Atxe atxea simplifikatzen da, zamoten da, bat. Beraz, esan dugu. F' eskumatik bat 0 puntuan dala minus bat eta eskerretik 0 puntuan dala bat. Beraz, funtzioa ez da derivagarri izango. Bai dago eskumako derivatu eta ezkerreko derivatu, baina barriak izan behar direnez ez da derivagarria 0 puntuan. Beste puntu guztietan bai, dauden funtzioak bat zati bat kenekiz eta bat zati bat gehiekiz, hartutako zatietan, hau da, goikua txikinago 0 baino eta bekua handiagoa 0 derivagarria direlako. Vale? Beraz, funtzio hau jarraitu da erre osoan eta 0 puntuan kenduta derivagarria da bai. Bueno, ba, bardin egiten da bestiaz. Uste hori liburuan dagoela ebazpena ere egin, nahiz eta erdera segon, hori bai, ebazpen horretan, derivagarritasuna ez dago egiten limitaren bitartez. Bueno, praktikatu zeuek, eta arazoak baukazue, komentatu eta ingo dutuet.